Egunon, gaur mutazioak ikusiko dugu. Mota desberdinak dauz. Badauz mutazio batzuk pertsona edo individuengan efektua dutenen arabera zelkatu egiten diezenak. Kasu honetan bereiztu daitezke kaltegarriak, onuragarriak direnak pertsona edo bizidun horrentzako edo neutroak direnak. Bestalde batetik, beste zelkapen bat egin daiteke kaltetutako zelula motaren arabera. Eragina oso desberdina da baldin eta ovulo edo espermatozoidea baldin bada kaltetutakoa edo bestelako zelula somatikoak baldin badira kaltetutakoak. Hirugarren sailkatzeko mota izango litzateke kaltetutako material genikoaren arabera. Eta kasu horretan izan daitezke puntualak, kromosomikoak edo genomikoak. Ikus ditzagun banaka, bere efektuaren arabera lehenengoa. Badira batzuk kaltegarrak direnak, adibidez kasu hau. Banako horren kalterako izango dana. Badaude beste batzuk onuragarrak direnak. Kasu honetan suposatzen da aspaldi gertatutako mutazio baten ondorioz ilaje zuria agertu zitzaien azeri batzuengan eta hori abantaila suposatu zuen ingurune berezi batzuetan. Badira batzuk neutroak direnak, ez kaltegarriak, ez onuragarriak direnak. Bigarren zailkapenaren arabera, segun zeintzu diren kaltetutako zelulak, bereiztu aldira. Zelula somatikoak kaltetuak baldin badira, adibidez kasu honetan birikietako zelulak, orduan kaltea individu edo banako horrek jasango du. Eta ez dela edatuko. Kasu honetan, erretzagaitik holan biriki minbizia agertu zaio. Beste kasu bat da mutazio germinalarena. Kasu honetan, obulo edo espermatozoidetan sortu da mutazioa, eta ezaugarri hori, adibidez belarriak okertu eta okitzeak, eredatu ingo dira da semealabaitara pasatuko da. Kaltetutako materialaren edapenaren arabera bereiztu daitezke genikoak edo puntualak, kasu honetan nukleotidoen segidan daude aldaketak, bigarren mota izango litzateke kromosomikoak, kromosomaren egituran aldaketak sortatzen direnean, edo genomikoak, kasu honetan kromosomen kopurua da aldatu indana. Kogoratuko dugu, ADN molekula bat baldin badugu, erreplikatu egiten dela gero, transkribitu egiten dela RNA mezularia lortzeko eta gero hor informazio horrekin proteina bat egiten dela. Beraz, erreplikazioan akatzen bat sortatzen bada horrek eragin eukiko du sortutako proteinetan. Bueno, baldin bada hau ADN kate bat eta honek baldin badoka informazio genetikoa itzultzean, hau izango da sortuko den RNA mezularia eta informazio honekin itzultzean proteina hau sortuko da, forma hau konkretuki ukiko duena. Mutazio puntualen kasuan, hasierako ADN-a baldin badau eta sortutako proteina hause baldin bada, gerta daiteke base nitrogenatu baten aldaketak eragin ez izatea, zeren kodifikatzen den aminoazidoa berdina izan daiteke, kasu horretan eragina isila izango da, edo sinonimoak izango dira lortutako proteinak. Baina gerta daiteke bakarrik base nitrogenatu baten aldaketa gaitik kodifikatzen den aminoazidoa desberdina izatea eta orduan esaten da zentzu aldaketa badagoela hor eta proteinaren aldaketa puntual horrek eragina eukiko du proteinaren egituran eta funtzioan. Gerta daiteke batzutan base nitrogenatu baten aldaketagaitik mezuaren amaierako kodoia sortzea eta orduan sortzen den mezua zentzurik ez du eta orduan proteina moztuta agertzen da eta ez da funtzionala izango. Gerta daiteke ere galdera bat egotea, hau da base nitrogenatu bat edo nukleotido bat faltatzea. Kasu horretan, zentzua guztiz aldatu egiten da eta sortuko den aminoazidoen segida oso desberdina izango da jatorrikoarekin konparatuta. Eta sortutako proteina ez da bat ere funtzionala izango.
Gerta daiteke, baina galera hori hiru nukleotidoena izatea. Kasu horretan, aminoazido bat faltako da, baina beste guztiak berdinak izango dira. Baina horrek ere zentzu aldaketa eragin aldu eta aldaketak funtzioan eta egituran. Mutazio puntualen adibideak badira Leigh sindromea, horreko gunean ikusi genuen hiru gurasoen umearen kasua, holan mitokondrioetan mutazio puntuala zeukalako, edo beste kasu bada anemia faltziformea. Nukleotido baten aldaketagaitik globulo gorrien forma eta egitura erabat aldatu egiten da gaixotasun honetan. Mutazio kromosomikoen kasuan, kromosomaren egituran, barneko egituran aldaketak sortatzen dira. Gerta daiteke zati bat galtzea, ezabatzea. Hau izango litzateke sortutako sindromea, krudukatz, kasu honetan bosgarren kromosoma parean muturrean zati bat falta da. Edo gerta daiteke kromosoma zati bat bikoiztuta egotea. Edo kromosoma zati bat alderantziz egotea. Edo lekuz aldatuta egotea, hau da, kromosomaren leku batetik bestera. Eta azken mota ikusiko dugunak izango dira mutazio genomikoak. Kasu honetan, kromosoma kopuruan dago aldaketa, hemen agertzen da Down sindromearena, 21. kromosoma parean bi kromosoma egon beharrean hiru kromosoma daude. Hemen beste kasu bat daukagu, hau da, Klinefelter sindromaren kasuan XXI izango litzateke, bi X kromosoma ditu eta Y kromosoma bat, beraz mutila izango da, baina ezaugarri bereizgarri batzuk edukiko ditu. Trisomia 13 izenekoa edo Patau sindromearen kasuan 13. Kromosoma hirukoiztuta dago, baina gerta daiteke ere kromosoma kopura gutxiagokoa izatea, hau da, kasu honetan Turner sindromearen kasuan kromosoma bat falta da eta bakarrik dauka X kromosoma, ez falta zaio beste X kromosoma edo Y kromosoma. Beraz, hau neska izango litzateke, baina atzerapenarekin eta bestelako ezaugarriekin. Eta honekin amaitu dugu. Espero du interesgarri izatea.